Ze aldarrikapenik nagusiena da, Nafarroa itzan dela bada eta itzango dela anitza, eta hori benetan sinistu arte ba ez ditugula aurrera pausurik emanen, orduan gauda esan betzala berez maiatzak 21 ikustarazten den eguna, baino deialdia egiten dugu datorren iganderako 23an, eta han hartuko dugu ba anistasuna gure leloa moduan ba Nafarroako eta Iruñerriko jendeok ba ozen esateko gora anistasuna eta gora borroka antirrazista. Las Navarras tenemos diferentes orígenes, colores, idiomas, acentos, creencias religiosas, tradiciones, folklore y vestimiento. Uste dugu anistatzuna badela berez ez dela etiketa bat, baizik eta balore bat, eta hori benetan sinistu arte ba zaila izango da benetan gizarte berdintasun batera heltzea. Uste dugulako ez dagola anistasunik gure aukera eta eskubideak berdinak ez baldira, ez? Argi dugu gaur egun diskriminazioak ematen direla eta hori ere salatu nahi dugu, eta diskriminazio horrekin bukatu arte benetasko aukera eta eskubideak ez dira emango, ez? Eta guk nahi duguna da ba, guztiok izatea eskubide eta aukerak berdina, benetako ba gizarte anitz batetaz gozatzeko, ez? Orduan, deialdia egiten dugu igande honetara, ospatzera, bertan 12 herritan Gaztelun plazan elkartuko gara. Dantza ezberdinak ere izango ditugu, Kolombiatik, Ekuadortik, Malitik, euskal dantzak ere egongo dira hortxe. Aurten ere herri ijitoei eman nahi diegu ere bizibilizazio berezi bat, uste dugulako ba 5 mende, ez? Daramatzala hemen Nafarroan elkar bizitzan, orduan ere garrantzitsua dela honen parte izatea. Eta gero ere egun horretan egongo da abeslari bat herri horretatik, eta disfrutatu ahal izango ditugu bere kantuaz, ez?